Irurak hamar gutxi, errepidera egin behar dugu, bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling, Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Gauraino. Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guzti eta ongi etorri Tropelen podcast berri batetara. Gaur 2024ko abuztuaren 14a, 14 bezperan gara, larun batean abiatuko da Espainiako Vuelta, abuztuaren 17an, eta gurekin ditugu bi solaskide, aldetik Lander, betiko solaskideak, Gabon Lander. Opa, egoi, zapa familia zemoz. Eta bestalde, gonbidatu berezi bat ez Lander, gaurkoan. Bai, gaurko podcasta bueltari buruzkoa da, eta bueltan etapa irabazitako txirrindulari mitiko eta karismatiko bat gonbidatu dugu, Etxarriarra, Egoi Martínez. Kaixo Gabon, Egoi. Kaixo Gabon. Zemuz gehan do? Oso ongi gode, eskerrik asko. Ondo, gertutik segitzen bueltaren nondik norakoak edo periferiatik? Bai, bueno, gertutik, ez dakit bakizuten, baina, bueno, jarraitzen dut moduetan lanean egiten, eta orduan, bueno, dauzkagu txirrindulariak hor bueltan parte hartzen, eta bueno, atentu, eta han ere egongo gera, etapa bat baino gehiagotan, osea, bai, gogotan, larun batean karrera hasteko, eta ber nola dijoan. Zeren eta zu zara txirrindularien ordezkaria representantea esaten dena, ez? Bai, hori da, erretiatu nintzenetik, orain dela 10 urte, nik enpresa batean egiten nuen, bueno, enpresa batean nengoen, kek deitutakoa Angeledo txirrindulari hoiarekin lanean, eta berazen ere ordezkaria, eta erretiatu nintzenean eskatu zidan berarekin lan egitea, eta bueno, orain dela 10 urte horretan hasi nintzen, eta horretan jarraitzen dut, bai. Eta aurtengo bueltan adibidez, ze ziklista izango da zuen eskupekoa, eta zeinen bea egongo zeate, zeinei begira? Ez esan nahi duzu, gure enpresatik zeintzu daude, hor edukiko dugu, bueno, batzuk lider bezala egongo dena, Matias Eskelmose, lider trekekoa, ikusiko dugu noraino iristen da, eta gero beste txirrindulari on batzuk ere, baino lanera egongo direnak, UAEn Marc Soler, Boran Roger Adrià, Movistarren Arkas, gero euskaldunak ere etaparen bat lehiatzeko, Unai Iribar, Xabier Isasa, eta horrela bai. Bueno, osake denetik, ez? Denetik, hori da, etapa iztatzeko horrelako askatasuna edukiko duten txirrindulariak, gero sailkapen nagusia lehiatu beharko duen bat, eta lidera handientzat lan egin beharko duten beste batzuk, bai, hori da. Eta nola imaginatu behar dugu, jakin gabe zein dan representantearen eta ziklistaren arteko harremana, hitz egiten duzu emaiz? Bai, hori da, beste batzuekin baina gehiago, normalean ere kontratua berritu behar denean gehiago hitz egiten duzu, baino gero ja da, kasi laguntasun puntu bat, ez? Batzuekin ia egunero egiten duzu hitz, eta beste batzuekin bi astetan behin. Gutxi gora bera, munduan bezala, ez? Batzuekin harreman handiago estuagoa egiten duzula, beste batzuekin gutxixago, baino hori, batzuekin oso maiz, bai. Eta adibidez, Eskelmoseren kasuan, bera oso gaztea da, 23 urte ditu, zenbat urte dauzkanetik berak zaudete harremanetan behaginda, zenbat urte dauzkanetik zarete haren representanteak? Orain dela 6 urte. 6 urte. Bigarren urteko junior zenean ezagutu nuen, eta handik aurrera ja urte asko elkarrekin, eta azkenean denbora horretik harremana sortzen da, eta hori da, denbora pasatzen da. Oso gazteak dira, baina gaur egunean egia da, txirrindulariak ere gazte hasten direla ordezkariekin. Ez da oraindik futbolaren mundura iritsi, mailara iritsi, baina oso gazte hasten dira, bai, eta gaztetasun horretan, erlazio egitea erreza da, zeratik behar izaten dute horrelako
laguntasun bat edo protekzio bat. Zage da, erdi representante, erdi guraso, erdi coach, erdi psikologo, erdi entrenatzaile, ez? Bai, hori da. Esan dezun bezala, horrela da, ez? Nik horrela bizitut nire lana, ez? Nik Angele hori esan nion nire garaian, ez? Nik kontratua sinatzea hori da garrantzitsuena, ez da, zatik hemen txirrindulariak garaipenak lortzeko daude, baino dirua irabazteko daude, ez? Eta normalean ordezkariaren lan garrantzitsuena ahalik eta diru gehien lortzea da, hori da gauza, ez? Baina nik Angeli esan nion hori zure lana da, hori zuk egiten duzu oso ondo, eta nik egin dezakeen gauza bakarra da, zuk esan dezun hori, ez? Coach, lagun, entrenatzaile, edo nahi duzuna, txirindulariaren, txirindulariari laguntasun hori ematea, kontratua erresago lortzeko. Eta polita izango da, Eskilmoseren kasuan bezala, hartzea txirindulari bat oso gaztetan, eta ikustea ze azkar egin duen progresioa, eta nun dagoen munduko honenekin, da bueltan oso gauza polita egiteko aukerekin, ez? Bai, hori da, hori oso polita da, eta gauze zain politak ere badaude, esan nahi dut, gero adibidez, txean daukat, gurekin bizi da Mulukin Fe, Afrikarraka jarruran dagoena, eta edo beste batzuk, ez direla gauzak hain erresak, eta emaitzak ez direla hain erresak lortzen, lan handia egiten dute, eta ikusten duzu, ordezkari bezala, enpresa handi batean, ni txirrindularian nintzenean, beti begiratzen duzu jende horiei, Eskelmose, Ayuso, zegatik dode horiek beti ondo, zegatik horiek beti emaitzak lortzen, zegatik horiek dira hain arraskatatxu eta ni hainbeste arazo, bai, etapa bat irabazten dut, baina gero beste hilabete bi gaizki, edo turra ezaitaterain hain nuen bezala, edo beti daukazu hori buruan, ez? Eta gero enpresa handi batean zaudenean, ohartzen zara normalagoa da zailtasuna, erraztasuna emaitzetan. Eta orduan, saiatzen zara ulerterazten, normala dela gertatzen zaiena, baino askotan baia da burua gogor edukitzea, jarraitzeko saiatzen ea zure premio hori noiz iristen, ez? Baina esaten dizudan bezala, Eskelmoseren kasua jarri dazu, baino bai hori parte hori polita da, eta badaude batzuk normalean, eta beti dira normalean gauzak ondo joaten zaizkienak, eta beste batzuk ezain ondo, eta bi parteak bizitzen dituzu, bai. Bakazu adarik egoitz. Nahi nian gehiago igual, egoiren, txirrindulari garaia, epatu, okaraz baldin baina egoi bere garaien kajarroaren hasia, ondoren Euskadin, baina Discovery Channel aipatzen genuen pare bat urte pasa ituala, bere garaien gogoan diat, Discovery Channel zan, Impei eta Gole Heimer, eta horiekin Rubiera eta horiekin, elkarronetako talde batean izatea, ondoren ere berri hori Euskaltera itzultzeko dagoeneko, World Tour mailako taldea izanik ere, eta gainera aipatzen nuen landarekin arratsaldean, nola 2006ko buelta hartan etapa garepena lortu zenuen, Burgosen operaz baldin banaiz, lehen urtea, Discoveryko lehen urte hortan. Eta oroitzapen dituzun, egoi? Justo orain esan dudan bezala, onak eta txarrak. Txar gehiago onak baino, gogorrak, onak baino gehiago, gauza da buruak badaukala eta zorionez gaitasun hori txarrak pixka bat alde batera uzten eta onak gogoratzen, ez? Baina, 12 urte izan ziren, 12 urte horietan momentu politak bai, eta momentu gogorrak eta momentu zaiak bere asko orduan, saiatzen zara, orain ulerterazten gazteei, momentu horiek iritsiko direla, parte direla, kirol bizitzako parte direla, jarraitu behar dela aurrera, eta horrela da, txirrindularitza gogorra da, txirrindularitza batzuei behar bada, normalean ondo joaten zaie, baino pelotoiaren 80%ari gogorra da, zatik ez da futbola bezala, amaikak irabazten dutela, eta bai, zu plan egiten duzu norbaikentzako irabazteko, baino azkenean
ez badu irabazten, zure lanak ez du ezertarako balio, eta ez da kirol erraza, eta buruz oso gogorra izan behar da. Orduan, horitzapen asko da, politiak ez nahi damutzen, txirrindura itzateaz, pozik nago, eta gauza honekin gelditzen naiz bai. Berez, egoi konsiderazaitzak egu, ez? Luxusko gergario bezalako txirrindularia, ez? Hortzinen laneako, ez? Aipatzen genuen bezala naiz da hori aparte etapa garepenen bat lortzeko aukera izan zenuen. Bai, hori da. Behar bada, berandu, ohartu nintzen zein zen ere lekua, gehiegi kostatzen zitzaidan zatik, etorkizuneko turra irabazi nuen, horrek pentsatzen erazten dizu, behar bada, lider bezala joan zaitezkela karre batzutara, gero hartu nintzen ez, gero 2006an bueltan asko ibili nintzen diskoberekin, eta berriro pentsatzen duzu, txirrindulari ona izan zaitezkela zerbait lortzeko, gero berriro arazoak, gero 2008an ere bueltako lider jarri nintzen, eta 9. sailkapenean, pentsatzen duzu behar bada zerbait lortzen, eta gero hartzen zara ez, eta nik uste dut, azkeneko urteetan, bai, argi eta garbi, gregario moduan oso gustora, eta pentsatzen dut, gehien disfrutatzen nuen etapa azkeneko 2 urteak izan zirela, 2-3 urteak oso argi neukan gregarioan itzela, karreretara bakarrik hori pentsatzen joaten nintzen, lan hori desente egiten nuen, eta nik uste askotan ere hori saiatzen gara gure txirrindulari esaten, ez? Ahalik eta azkarren zure lekua bilatzea pelotoian zengatik. Gazte asko datoz, oso azkar pasatzen dira profesionaletara, normalean junior bezala eta 23 urte azpiko maila bezala dana irabazi dute, eta orduan pentsatu dute danak dira irabazleak, ez? Eta gero profesionaletan oso gutxik irabazten dute, Van der Poel, Pogačar, eta orduan, garrantzitsua da, gero eta azkarren ohartzea zein den zure lekua, eta hortan buru belarri biltzea bai. Niko gandauka Egoi Martinez beti iesean, ez? Eskapada pila bat hartu, postu politak egin, mendiko saiokapen irabazi batzutan, eta pixkat hor, pomadan zentzueltan ibiltzen zinen, ez? Gero 2008an adibidez gerran seki irabazi zituen turreko etapa, begarri nintzen nula. Bai, askotan, iezaldi askotan ibili nintzen, eta gauza da, oraino hartzen naiz, zeintzuk ziren nire arma onak eta zeintzuk ziren nire txarrak, ez? Gauza da, oso erregularra nintzela, nire rekuperazioa oso ona zen, eta orduan egunero ibili nintzaken iesaldian, baino gero nintzen esplosiboa, ez oso txarra nintzen esprinean, eta orduan beti galtzen nuen. 5 sistema ginen, 3., 2., 4., beti nengo nor, eta beti irabatzen zidan norbaitek, ez? Eta gero buruz ere, enitzan oso lasaia, eta hori garrantzitsua da, iesaldietan urduri jartzen nintzen, ikusten nuen ere aukera, ez askotan, baino behin gehiagotan ohartzen nintzen iesaldiko indartsuena nintzela, baino hor urduri jartzen nintzen, ez? Eta orduan behar da, irabazteko puntu horretan turrean zaudenean, giroan zaudenean, edo plaza hondietan zaudenean, behar da konfidantza eta lasaitasun hori, ez bakarrik hankak, ez? Eta mentalitate hori, eta nik, ez neukan, ez esplosibitatea, ez mentalitatea, eta orduan, gertutan askotan geritu nintzen, baino nire palmaresa ez da sondia, ez? Eta gerran sek irabazi zizure sprint hori askotan goatu dezu geroztik edo ez? Imaz. Bai, gogoratu dut, baina, gero denbora pasata gero eta gutxiago. Nire garaian, gero ja askotan far egin dugu elkarrekin, ez? Hasieran, eduki genuen gure eztabaidak, baina gero askotan farra egiten genuen, ez? Esaten nion gerran zudutako azun palmaresarekin ez zenuen behar etapa hori niretzat zen, irabazitzen nuen nahiko gero eta gero far asko egiten zuen, ez? Baina momentu horretan etapa hori izan zen bere karrera aldatu zuen puntu hori, ez? Orduan, esaten duan bezala, destinoa edo etorkizuna edo deitzen den bezala, idatzita zegoen eta ni ez neukan turreko etapa palmaresean, orduan, horrela hartzen dugu, ez dago problemarik. Aizu, eta nola da irabaztea, galdera segurazki askotan egin dizute, baina nola da irabaztea turra
kontadorren turran zu talde horretan zeuden, ez? Bai, Kontadorrek Discoverykin irabazi zuen tur hortan, eta taldekide, bere irabazlearen taldekide izanik, nola bizi da barrendik hori? Polita da edo... bai, Horrek. polita da. Polita da, gauza da begira nola da txirrindularitza, ez? Eta askotan, bueno, ikusten dugu errealitate bat, eta pentsatzen duzu, imaginatzen duzu nola bizitzen ari den pertsona hori momentu hori, ez? Eta gauza da nitur horretan oso gaizki pasatu nuela, oso gaizki. Behar bada egin ditudan turretatik, txarrena, Dofinen izugarri bilinitzan, baino forma pasata iritsi nintzen turrera, eta izugarri sufritu nuen. Ere lan egiteko gaizki, etapak bukatzeko gaizki, eta gogoratzen naiz, Parisera iristen ari ginela, nire gurasoaketan zeudela ikusteko iristen, eta denak esaten zutela, hau izan bar da zure, ze momentua, ez eta ze. Eta ni barruti pentsatzen nuen, egia esan, etxera joan nahi dut, berdin zait turra, berdin zait irabaztea, ze miseria pasatu dudan, ze gaizki pasatu dudan hilabete honetan, eta horitzapen hori daukat, jende guztia hain pozik eta pentsatzen, ezen nire tur politena izan, gero beste tur batzuk edukin nituen, oso pozik eta pertsonalki pozik emandako mailarekin, zere 2012an, nire azkeneko turrean, oso maila emanda, eta oso maila ona emanda, eta pozik iritsi nintzela. Orduan, esan nahi dut, askotan badirudi eszenario bat dela ideala pertsona batentzat, eta bera ez dagoela disfrutatzen dirudien bezala, baino esperientzia politia dela, zegoen, nire amak beti izaten du, ez, han kanpo eliseotara iristea, ekipoa tiratzen eta bere semea relevoak ematen eta politia izan zela. Berarentzat horitzapen politena niretzat ez. Ja. Aizu, eta bultara itzulita, zu bulta, 8 bulta uste egin zenitula? Bukatu 6? Bederatzi eta 8, bai. Bederatzi tur eta 8 bulta. 8 bultaria, eta bukatu 6. Eta nolako... Eta bukatu 7, ez? Bat retiatu nintzen erori. Bat. Eta nolako karrera dela esango zenuke, ondola definituko zenuke buelta? Turrarekin konparatu zaibez. Buelta politiagoa da, buelta lasaiagoa da, disfrutatu egiten duzu, hotel onak daude, bide onak daude, ez dago turrean dagoen tensioaren erdia, eta mentalki turra baino askoz lasaiagoa da. Turra berezia da, jendeak esaten du, giroa turra baino gogorragoa da, egon ditzen turren, niretzat turra da, bakarrik dagoen tensioa, eta aurten orain egon ditzen, poko irteeran, eta ikusi nuen jendea, eta esan nuen, baina oraindik 10 minutu gelditzen da irteerako, eta jendea ja irteerara joaten, esan zidaten, jarri dela tensio puntu bat ja aurten, ez bazaude, lehenengo 40etan irteeran, ez duzula hasierako iesaldi harrapatzen. Kriston tensioa dagoela bideetan sartzeko, eta turra... Tropelian bertan ez, Tropelian bertan ez. Bai, tropelean kriston tensioa dagoela, eta bueltan hasi zaitezke azkena etapan, eta 5. kilometroan egon zaitezke ja, pelotoi buruan. Turrean, azken bazara, esaten dizut, bide oso zabala ez balin bada, lehenengo 10 kilometrotan ez du burua ikusten, ez? Orduan, tensio handia dago, turra berezia da, eta turrean dana borrokatzen da, ez? Askotan ekipoak ikusten dituzu tiraka, eta ez dut zer da, 7. postua defendatzeko, edo 8. postua defendatzeko, edo nik daukadana aukeda bakarra, gaur esprinan irabaztea da, orduan basiratik tiraka eta buelta lasaiagoa da. Buelta hartu du ere modu berri hori, ez? Bukaera esplosiboekin jendea alerta edukitzeko, ez? Afizionatua gogotan zeinek irabaziko du gaur, zeinek bihar eta tensio hori egoteko, baino nik uste etapak errazago egiten direla bai. Egia da baita ere, zure garaiakin konparatuz, etapa gutxiago daudela orain, esan ezagun, tropelan dagoen klase ertainarentzat, ez?
Badirudi orain etapa guztietan editugula favoritoak lehian ikusi, ez? Zure garaian iesaldiak iristen zian, eta orain ja iesaldia iristeko, turrean ikusi da oso zaila, ez? Erabat ados, eta gogorra da. Hori pelotoiarentzat gogorra da, eta askotan hitz egiten dut txirrindulariekin, ez? Nire bezalako txirrindulariak gaur egun kasi ez dauzkate aukerak, ez? Eta orduan gogorra da, txirrindulari handienek dana lehiatzen dute, ia egunero, eta gainera jendeak hori nahi du. Telebista ikusten nengoela turrean, egun bat hartu zuten lasaia, eta kazetariak buruak eskuan, eta nik esaten nire garaian, adibidez, 5 edo 6 etapa bazenekien, 10 txirrindulari esaldian etapa lehiatzen, eta pelotoia 20 minututara, turrean. Eta gaur egunean, hori gertatzen bada egun batean, ja, jendeak, gaur ez dago espektakuloa, gaur ez dago, gaur lasaidoak, nik uste dut, tensio puntu hori ere txirrindulariak eramaten dutela, eta eroriko asko daude ere, horregatik. Ja. Eta ja paradojikoa da, ez? Filosofia horrekin, atera daitezela 30 azterketa guztietan, ez? Eta beste 150 egatu daitezela etxean, ez? Porque... Bai, hori, egia da, esan nahi dut, azkenean gogorra da, klase ertainarentzat, eta azkenean, ikusten duzu, zenbat iraz dituen Pogačarrek aurtengo turrean, eta askotan tiraka, hiru etapa baintzat normalean iesaldiak irabazituk luketenak Carapazek irabaziko zukera, atzetik iristen ziren, eta irabazi nahi horrek, ez? Eta bai, horrela jartzen ari da, lehiakortasun handia, eta normalean beti berdinek irabazten. Behar bada, azaleentzat hori polita da, baina pelotoian mentalki gogorra da. Jende asko gaizki pasatzen du, esaten dulako jo, eta nik zer egin dezaket. Zer bakarrik 5 kilometro tiratu, edo bidoiak ekarri, eta nire eguna ez da iritsi behar inoiz. Orduan, bai, pixka gogorragoa. Bueltak nik uste aukera gehiago emango dituela. Turra eta karrera garrantzitsuak jarri dira oso lotuak, bai. Bueno, Espainiako itzulean orain, igual zatu daitezke pixka, baina parte hartzere dagokionez, UAEk kriston taldea ekarri du, osea, beldur pixkatera egiten du horrek, ez? Talde horrekin, ez dakit, ez ote duten kontrolatuko lasterketa lehenengo etapatik azkenekora, lehenengo etapan ja, Portugalen elojaren kontrakoa, Almeida jarri daiteke lider, jartzen bali bada lider, akabo. Bueno, bai, kriston ekipoa, eta gainera kriston urtea, danak ari dira maila oso handia ematen, bai liderrak, bai bigarren mailako liderrak, bai lanerako daudenak, denak irabazten dute, denak daude oso ondo, behar bada joan zen urtean Jumbo zena aurten UAE dirudi, eta normalean, ekipo favoritoa karrera kontrolatzeko eta karrera irabazteko, bai, UAE da. Borarekin batera, Roglic nik uste dut, 3 aldiz irabazi duen txirrindulari batek hilabete honetan oso hanka onak edukitzen ditu beti, ez da kasualitatea, ez? Nik beti esaten dut, txirrindulariek badauzketala bere garaiak ere, bere momentuak urteetan, eta Roglicek beti abuztu bukaera oso ona dauka halketan, eta ondo errekuperatu bada, esan dute pizkarreko arazoak eduki dituela, baina, nik orain dela egun dexenteia ikusi dut alpeetan entrenatzen, eta ekipo oso indartsua dakar ere, osea, nik uste dut, printzipioz, UAE eta Boraren arteko lehia izango dela nagusia, eta gero beti agertuko dela norbait. Aizu, eta gure Roger Adrià zetara dator, lanera edo etaparen bat irabaztea, ozer? Lanera eguneko egunean Roglic edukita, gaur egunean lehen izango dugun bezala, gauzak oso lotuak daude, oso argi ez da lehen bezala, beti orain ez dute indar apur bat gastatu nahi, dago neurtuta, karbohidratoak, entrenamenduak, gaur ezin duzu ezer egin, gaur hemen tiratu behar duzu, gaur zuk hemendik onera, eta horrelako lider bat edukita, askatasun 0, ez? Uneko unean liderarentzat. Osea, esprinetan ez da sartuko? Ez. Gainera, bueltan gauzak normal joan da, dauden bukaerak izaten direnak bezala,
Roglic oso ona da, eta segunduak behar ditu. Roglicek ez sailkapen nagusian normalean bere aldera jartzen du bonifikazioekin. Bai, sarekin, bai. Ezin du eduki taldekide bat lanzatzeko, bai, edo laguntzeko, egon daiteke egunen batean, baino hor bakarrik Roglic hartuko da, bai. Eta zein da aurtengo outsiderra, zein da sorpresa, aurten? Ba, ez dakit, espero dugu Eskelmos izatea sorpresa, ez? Hor aurrean egotean nik espero dut. Baino, bueno, ikusiko dugu, gero betikoak egongo dira. Enrik Mas turra ondo bukatu zuen, urte txar bat eta gero burua gogor edukiko du gogoekin, garrantzitsua da, behar bada ez irabazteko, baino bai podiuman egoteko, Carlos Rodríguez ere turren ezen eunean behar bada egon, orduan gogoekin etorriko da bueltara, ean ateratzen den, gero Carapazek oso ondo bukatu zuen turra, ikusiko dugu ea gai izan den maila hori mantentzea edo ez, txirrindulari bikaina da ondo dagoenean, eta hori, eta ikusiko dugu. Gero Sepkus, joan zen urteko garailea, ez dugu ikusi joan zen urtean bezala, Burgos irabazita dator, baino ez dirudi garaipena edo podiunerako txirrindulari izango dela, baino bueno, ikusiko dugu eta seguro norbait uzten dudala Landa, Mikel? Hori zaben honik, Landa, a ber, ze pentsa berde goi. Osea, hemen da giltza danak, aurten da Landan urtia izango dela, hor, ez, azken bosgarren turrian. Bueno, nik uste Landa hor egongo dela, beti bezala, gertu egongo dela, Kristo maila doka, gero irabazteko, podiunerako bai, izan daiteke txirrindularia podiunerako. Irabazteko, gustatuko litzaidake. Eskelmos ez badu irabazten, Landak irabaztea, baino... Horre goi aipatzegoan Eskelmosek sorpresa, ni uste Eskelmosek ja ez dala sorpresa, ez? Ni uste jabiltzala dan hau zai gaudela, aber noizito klik hori, ez? Puntu erdi hori, ez? Iazko turrian zan, ni uste, ikusi gainula, esperantza honakin, oza, ez aurreko gala esterketa denuntzan, Ayusokin lehian izan zana, Romandian edo ontzal, ez azken hor lojupeko. Eta, espero genuen kontra, turrian ja, bostak edontzan, Suiza, eta espero genuen hor puntutxo hori klak, baina ez zion tur hori atea, ez, nik uste. Horren zai gaudela, nik uste sorpresa ja ez dala Eskelmos, ez, ja ikusi dala kalida kaula, baina... Pauso bat falta zaio, pasazenean lasterketa txikiak lehiatzen zituen, eta Euskal Herriko itzulika bezala edo Suizako bezalako lasterketak ezin zituen lehiatu, gero paus hori eman zuen, orain lasterketa horiek lehiatzen ditu, bai Suiza, bai Euskal Herriko itzulia, eta orain azkeneko pausoa falta zaio 3 asteetan erregulartasun hori erakustea eta hor egotea. Orduan, nik uste paus hori gorputzean daukala, eta ea buelta honetan iristen den, ez? Baino bai, ez den sorpresa izango, baino bai konfirmazio bat. Ahoz. Aizu eta, nahiko nizuke galdetu, badaki pixka luzegoa zela, baina, pixka bat hitz egiten eginan gazte, gaur egungo fenomeno hori ez, Eskelmose, eta, gero ja, Benepul, guzti hauek, eta Euskaldunak zer, nola ikuste dituzu? Zuko ondo ezautzi dituzu Iribar, da Igor Arrieta, eta hauek nola ikuste dituzu urrengo urtei begira? Bueno, esan dituzun biak txirrindulari onak dira eta bere karrera politia egingo dute, ez? Orain ez daude esan dituzun besteen mailan, ez? Gauza da, ez dakit gaizki oiuta geunden edo zegertatzen ari den, baino ez dagoela Mikel Landa, Igor Anton, Peio Bilbao, Mikel Nieve eta generazio horret mailan ez gaudela, ez? Euskal Herrian ze gertatu den, nik uste epokak direla, lehen etzeden txirrindulari daniarrak bai oso onak ziren egun lauan edo esprinean, baina ez ziren onak igotzen, eta orain badirudi, bandera hori jartzen duzula, eta ja dana egiten duzula ondo, ez? Bai esprinak, bai igo, bai
ingelesak ere oso gogor dator, eta bueno, badirudi tradizionalki indartsuak izan diren herrialdeak, Italia, Frantzia eta Espainia direla gehien sufritzen ari diren herrialdeak, ez? Eta Euskal Herria Espainia barruan badirudi izan daiteke indartsuen zen area, sufritzen ari dela, ez? Eta ez datozela, zer izan daiteke, nik uste ez dakit zer izan daiteke, baino gauza da, sufritzen ari garela, ez dakit ekipoak direla eta edo ziklismo aldatu dela, ez? Asko korritzen da oso gaztetatik, esfortzu handiak egiten dituzte arlo guztietan, eta lehen ezberdina zen, ez? Nire garaian 23 urte arte ez genekien zertzen prestakuntza bat, ez genekien zertzen nutrizio bat, ez genekien zertzen training camp bat, ez genekien zertzen, ezer, bakarrik etxean entrenatzen, gero unibertsitetara joan, eta esan nahi dut, desarrollo pausatu edo laizaiura, badirudi Euskaldunentzat aproposa zela, eta gaur gertatzen ari da erabat kontrakoa, ez? Evoluzio hori 2 urtetan ematen dela, 16 urtetan, 17 urtetan ja dana egiten dute, 19 urtetatik 25 urtetara kriston maila ematen dute, eta badirudi hori herrialde batzutan oso ondo egiten dutela, eta ez daiela mentalki batereko estatzen, eta Euskaldunak oraindik ere 18 urterekin ari garela pentsatzen, gazteak ari dira pentsatzen, etxean egotea bere gurasoekin eta bere lagunekin, eta beste erritmo berri honetara ez gara oraindik erabat akoplatu, nik uste dut. Osa, oinarrian, ez? Oinarrian egiten den lana da, nolabait ere gutxi egiten ari dena, eta gure pixka beranduago doaz, esan dezakegu, ez? Egin, askotan hitz egiten dugu, ez? Orain dela gutxi Eusebio Dunzuerekin, ez? Oso arduratuta dagoela, zergati dauzka hainbeste prisa, bai ordez, gu ere representanteak, hain gazteak txirrindulariak, eta kontratuak, eta hau, eta beste, ez daude pres oraindik, mentalki jende asko utzi behar dugu kanpoan, Renko bat ateratzeko, edo Ayuso bat ateratzeko, beste 10 utzi behar ditugu aldean, zeratik gazte asko mentalki ez daude pres, lehenengo oztopoa etortzen denean puskatu egiten dira, txirindularia utzi egiten dute, zergatik ez gara lasaiago joaten, lehen bezala, pixkanaka, baino pixkanaka joaten bazara, ruleta honetatik kanpo geritzen zara, ez? Eta orduan, gauza da, ruleta honetan, badirudi oraindik ere ez garela, erabat moldatu edo ez dakit. Eta esaten duzu, txarra da ona da, behar bada gauza da orain sufritzen ari garela. Etorkizunean, gero beraiek oso azkar bukatu behar badute bere karrerak, eta Igor Arrieta bat 35 urtetara arte egon behar bada, eta behar bada 28 urtetan bere maila honena eman. Behar bada hori, baina hori denborak esango du. Ja. Ze adibidez orain ikusi da, ez? Burgosko itzulian, ni desentifikatzen naiz Ken Farman, eta Urko Berradre adibidez, nik uste bere bizitzako lasterketa egin duela orain Burgosen, 4. uste egin duela, eta 26 urte ditu. Bai, hori da, eta berak jarraitzen du bere evoluzioa, berak erakusten ari da, pazientziarekin begira, zeinek ez du esaten 28 urterekin Burgos irabazten duela. Ez, esan baino pazientzia hori eduki behar da, eta gaur egunean ez daukagu pazientzia hori, eta ekipoak, ni askotan, ordezkari bezala joaten naiz hitz egitea, baina horrek 25 urte ditu, eta oraindik ez du ezer egin. Hala, badaukat hemen beste hau 20 urterekin ikusi zer egin duen, hau, eta baino evoluzio, baino hori, barkatu, baino nik hitz egiten dizudan txirrindulari hau, oraindik badauka kriston margena, oso geldi doa, baina hori zait interesatzen, nik gaur nahi dute emaitzak, eta nik nahiago dut beste hori, ez? Orduan, hor dago puntua, ez? Zaila da, zeratik ni naiz, beti izan naiz, lasai jotearen defendatzailea morratua, baina gero hartzen zara, batzutan pixka bat azkarrago joan barzera, bestela ruleta honetatik kanpo gelditzen zara.
Eta oso gazte gauza oso politak egin dituen aurten da Arrieta, ez? Igor Arrieta, gaina oso ekiponean dago. Horren urtean zoet espero ezakigu bere handik edo... Bai, hori da. Nik uste dut pauso politia egin duela, gauza da, askotan lanean aritzen dela, ez? Eta hori, ez da, esate duzu, askok irabazten dute UAEn berak ez, baino lan asko egin du ez, eta lan oso politia egin du, nik uste dut, normalean, helduen urtean, pauso politia emango duela. Igor Arrieta txirindulari bata oso lasai doana, ez da batere limitean, ez, dauzkan aukeretatik haunditzeko eta hobetzeko, nik uste dut urruti dagola, eta jarraituko dugula ikusten gero da hobeago den Igor Arrieta bat, eta bi urtetara oso txirindulari ona, bai emaitza lortzeko eta bai taldelanerako zegatik oso profesionala da bai. Eta juniorretan, bakazola baten bat buruan nola, ikusten ez zuna, zuen inguruan, ez? Iker Gomez zuen ingurukoa, eta oso ondo dabil, ez? Bai, hori da, oso ondo dabil. Bai, juniorretan badatoz, eta baino ikusten dezuna ere da, hauek beste martxa batean datozela. Ni junior bezala, ez nuen Euskal Herritik kanpo korritzen, ez nuen training camp bat egiten, ez neukan prestatzailea, esan nahi dut, eta gaur egunean ikusten dituzunak, Iker Gomez oso ondo dabil, gaur adibidez ez dakit baino Hungrian edo Hector Alvarez irabazi du etapa, gero Adria Perikas ere internazionalki oso ondo dabil eta maitza lortzen, baino horiek asko korritzen dute internazionalki, asko entrenatzen dute, jarraipen bat daukate World Tourretik, eta ikusten da, horiek sartu direla pixka bat azkarrago doan ruleta horretan. Eta Iker Gomezek zer daukaitzegin da talde batekin, edo zer? Ez dakit gula. Ez zehazu bere representantea? Ez guk bakarrik junior bezala Perikas daukagu, Adria Perikas. Eta ez Iker Gomez ez, eta ez dakit, badakit aukerak badauzkala, bai Ken Farma, bai Caja Rural dabilela beraren atzetik, baino ez dakit norbaitekin egin duen edo ez. Bueno, eta Perikasek zera UAEkin? Bai, UAE baino Debo taldearekin, Filiala edo esan ezakegu, Bai, filialarekin, hori da. Filialarekin. Aizu, eta azkereko galdera, egoiz bakaz galdera mato, zer? Ez utzitea, porque ya bombardatzen nahi, ez utzitea, segi. Azuzego komentatzea Markel Beloki, ez? Nahi gusten ez, zun. Zaila da egin duena, Ni, beraiek ere badezekiten apostu, gogorra handia zela, baino, ikuste dut, nik, eta asko pozten naiz, espero nuena, baino beto ibili dela, eta adibidez Espainiako txapelketan bigarren egitea erlojopeko batean, erakusten du, motorra daukala, maila daukala, eta asko pozten naiz, espero dut, lehenengo urtean eta din horrekin hori egiteko gai den txirrindulari bat, argi dago, etorkizunan poztasunak eman dezakela euskaltzaleei, eta gustatuko litzaidake bai. Ja, gero ikusi behar da, aberro 24ekin kapazadan evoluzionatzeko edo? Bai, hori da, gauza hori da, ez? Hain azkar pausoak ematen dituzunean, hori da daukasun arriskua, ez? Edo pausoak oso hondiak dira, nik ikusten ari naizena da, edo pausoak oso azkar eta oso hondiak dira aurrera, edo jaz dituztu pausoak ematen. Eta hori da opustua, aurten esan daiteke nik uste pausua aurrera egin duela, hori da garrantzizatik bestera izan daiteke ere esatea, laizterketa bukatzeko ere arazoak dauzka, ez du ez ere egin, hori izango litzateke pauso atzera, eta pauso atzera horretatik gero aurrera egitea berriro, nik txirindularitzan oso kaso gutxitan ikusi dut, oso gutxitan, atzea egitea eta gero berriro bueltatzea, baino, oraingoz, izan daiteke lehenengo urtea aurrerakoa izan dela, eta espero dut hurrengo guztiak ere aurrerakoak izatea. Vale. Bueno, egoiz, ez dakit,
Mentxe, egoiri apaki alako ja, bez? Ose, Izeiko luke hemen... ja, deskantzatzen, ziorko zen, nahikoa kontazio egoik. Asko estimatzea egoi, ire denbora egoik ekarronatzia, ire bizian gora bera nola doazen jakinaraztia, eta zalantzea gabe, sorte gorena opadi hau, eskertuz noski, berrez ere hemen parte hartzeatik eta espero harremanetan jarraitzea. Eskerrik asko ez duei, oso gustora gondu naiz. Venga, besakadak. Besarkada, Jo. aio. Bueno, eta egoirekin izan dako elkarrizta interesgarriaren ondoren, esan duguna, aintzina esan duguna, aurtengo buelta, hogeita etapa hori bezala, baina, ez desberdintasun nagusiena, Lisboan abiatuko dela, larun batean ginen moduan, garazaldeko 40 inguruan, Lisboa eta Oires arteko erlojupeko motz batekin, 10 kilometrako erlojupeko batekin, eta gainera azken etapa, hogeita etapa ere Madrilen jokatu den, erlojupeko batekin, hau luzeagoa, ia 25 kilometrako etapa izangoa, eta tartean, hori moduan, Espainiako itzuliko etapa izango ditugu, penditz horiekin eta bar, eta aipatzeko akaso, 18. etapa Gasteiztik abiatuko dela, irailaren 5. okeraz bat benaiz, ostegunea izango dena, eta dagoeneko girekin aipatu ditugu izen batzuk Lander, ibilbideen inguruan ez dakitzera gehiago aipatzeko dugun, edo zuzenean garen gure super kinilara, ze izan ere gaurkoan. Kinilaren ikuspegitik, nik uste nabarmentzeko dela, kinilan bertan agertzen da, kontu hori ez, morfologiari begiratzen bali badiegu ikusten dugu oso sprinter gutxi dagoela, eta horren arazoia, begibistakoa denez da, etapa gutxi diala sprintean bukatzekoak, eta horrek esan nahi du, buelta oso gogorra datorrela, eta beraz, tropelaren ikuspegitik, kinilaren ikuspegitik, beharroa da komeni dela aukeratzea igotzaileak, ez? Batez ere azkeneko taldean, daulakotan, edo espezializazioa. Igotzaileak, Lander, eta uste mariak, eta ieslariak, esango nuke, ez? Aukera izango dutelako, ez? Goik aipatzen zuen bezala, etapatxoen lehia sartzeko, ez? Eta iesaldietan egon daitezken horien artean, esango nuke, kandidaturik interesgarrenak diala, bandolariteren maldangora ondo moldatzen dianak, ez? Seguro, kampana ez batentzako aukeraren bat, baina, oroar, grosso modo esan da, nik hori esango nuke, ibilbidari buruz. Eta hori izan da, gogora aziz, aurtengo nire labalkutxaren doazto oslakapena izango dugula, beraz, egiterakoan hor klik egin eta parte hartzeko aukera izango duzula, eta nire moduan, 150 txinularik hartu dute parte, eta gaur guztiz, behintzat taldeek bai esatu dituzte beraien sortzikoak, eta horren bestez, aldaketaren bat izango da, baina printzipioz, gaur Lander da biga ipatu ditugun txilunari on horiek, hori izango dira, lehen izango dira, eta beraz, nahiko analisi fina egingo dugulakoan gara. Nire ustez, azkeneko urteen antzera, parte hartze oso ona daga bueltak, Italiako jurabien asko ze parte hartze hobea, eta betikoa, ez? Gero, ikusi behar da zertara atonen jendea, ez? Bitu adibide bat jartzeko, eta lehenengo taldera joanez, bigarren taldean dagoen Daile Felipe Martín, eta, horiek zertara atozen, ez? Felix Gale, Beno Connor, Antonio Tiberi, Uide Brooks, hor jende pilak oso nadianak, eta, zaila dela antzematen zertara atozen, ez? Batzuk zeukaten giroa helburu bezala, beste batzuk zeukaten turra, eta, bueltara deskarteak doaz, eta deskarteak direnez, askotan lehiatzeko moduan daude, eta beste askotan ez, egoi behar esan duen bezala, ondola dago Mikel, edo ondola dago Carlos Rodríguez, edo ondola dago Mas, ez? Turreko piaskoaren ondoren, ez? Horian niretzako azkenean misteriorik handiena. Paperaren gainean gauza bada, eta gero, azkeneko etapan beti, sorpresa handiak egoten dira, ez? Bulta bukatzen denako, hor selkapenan galdutako ziklistak morroska bat, eta bar, ez? Hartatzen gain inguruan, eta Lander ondo baderitzok dagoeneko kineli begira jarriko ditu, ez? Eta gai nagusietan,
pentsa ez, bi ditugu aukeratzeko eta sei agertu zaizkigu. Eta diot agertu zaizkigu, ze hasiera batean Carlos Rodriguez bat ez genuen espero, eta zalantza genituen, Jace batekin adibidez, ez? Ze, esan dugu moduan, egoirekin aipatzen genuen, ez? Guai indartsua datorrela bueltanetara, Almeida eta Jacek biak parte hartu dute, korrean, eta ikusi dugu zen mailatan, ez? Almeida bera maila izan da ikaragarria, eta Jace berak ere, lehen amarretan, ez zazpigarren sortzigarren azkenean. Hori da, ez? Esan turret diatozela, Roglicek turarekin zion, baina etxerako bidatu behar izan zuen. Landak ere tura egin zuen, esan dugu bezala bosgarren amaituta, naiz, baina, lanerako izan zelako, ez? Beste bezala, eta hor zalantzak, eta Carlos Rodriguezek ere turra egin zuen, eta Retxarkabatzek ere turra egin zuen, alegia. Ditugun 6 horiek turreti datoz. Eta epatzen zen, guan bezala landerrez, kusi gara zerta datozen, ez? Eta biok gara duela. Eta fijatzen mali matzea, turra baino lehen egon zen Suiza, eta Suizan Yates eta Almeida. Horiek. Gero turrean, txandaka gauzak irabazten. Horrein dator buelta, eta bi hori berriz, eta horan, bihotzak dio Yates eta Almeida biak hartu, baina munduan ojo Rogliczekin edo ojo nola atozen, ez? Ze kiskaldura mailakin atozen, ez? Hainbeste aste daramaten ez hain forma honean, ez? Orduan, ez dakit nik Roglic segurutzat joko nuke, bai ala bai hartu beharrekoa, eta gero bigarrena, Yates edo Almeida. Bestea, baina seguroagoak iruditzen zaizkit. Eta hor Almeidaren alde esan bertu du landere, ziren aipatu duguna, Lisboana abiatzen dela, alegia Portugala abiatzen dela, eta Almeida Portugaldara izanik, gutxinez nahiko du erlojuaren kontrako saion bat egin, ez? Eta zergatik ez lider jarri lehen egune, ez ditzateke aretzeko izango, ez hauekin. Erlojuaren kontrako bada agenda dago, Tarlin dago, Kuhn, baina UAE-ren aurtengo zetatoak, vitaminak eta horiek guztiak ez ikusirik, eskematizu gogo hartzeko Almeida, Yates, Del Toro, denak hartzeko, ez? Posible den. Hor, Lander, ez da egitena da laguntza aldera zentzulei deskartera, ez? Nik adibidez, Carapaz bat bai alde batera utziko duken, baina ez du lago ezara egin, nik uste egin dezakela, kiskaldura maila horren gatikan, ez? Nik uste nolabait helburu beteta joango delako, irutzen zain niri, beraz lasaiago, berko luke. Landa ere, ez dakit ez, errojupeko gizan da eta besteen mailan izateko zailek uste da, aipatzen zuen egoek ez, akaso podimen izateko bai, hori da ez, Almeida eta Yatesen atzetik. Eta beste zalantza asko, edo Roglicen atzetik, eta laugarren. Carlos Rodriguez bat ez. Carlos Rodriguez jarrepena egiten aritu garelako, zera batean etzen buelta izateko, eta azken sartu dute ez, turregoki bat ez duelako egin izango dela. Eta horrek badakiko zer esan nahi duen, ez, fortzatuta joaten dena egutegiko prestaketa egon bat egin ez duenaren, prestakun esperotako egutegitik kanpora sartzen badiote lehiaketaren bat, ez da geta ditekela ezain ondo iristea, eta horrek egituko genioke, Landerren teoria hori ez, hauek vitaminak eta barreko gauza baldin baditu, ineose gauten ez du hori izan, eta pentsa ez, kasi urrea errenkorik entzegu gai zen Tarlinekin eta ez duen lortu hori. Beraz, ez dakit, piko hori bai. Hori izan da, ez dakit ez, esan duguna ez. Almeida, Roglic, nik esango nuke, eta zabantzez dut da, Yates ez, eta bihotzarekin Landa, gola esango nuke. Zaiteke Landa. Gero, hasien esaten genuna ez. Ni iruditzen zaite Carlos Rodriguezek egin dola harrigarreki turtxarra komila artean, ez? Ados. Baina, iazko urtetik atzera pauso bat egin du, orduan, bestakit. Claro, ikusita ze jende dagoen, talde horretan, ez? Dela Yates eta Almeida,
Nik aposten nuke Roglic eta UAE-ko bat. Edo bi UAE-ko. Izan daitekela ere. Ados. Bueno, horrego multzoa, autogaien multzoa beraz. Aresman, Txikone, Kush, Daniel Felipe Martínez, Rin Mas, O'Connor, Eskelmosea, epatu digu egoik, ondo ingo duela, beraz, ikuste hartu beharko dugula. Tiberi, Uiteborek eta Blasov. Hemen dago beste dilema bat, ez? Fijatzen balin bagea, iaz Loto Jumbo irabazi zituen 3 handiak, eta aurten lehenengo taldean ez dakagu ez da bat, bigarren taldera jo behar dugu, arkitza ditugu 2, hemen daude Uidebrooks eta Kus, baina ja bigarren taldea zailea, ez? Eta bigarren talde horretan ere dudekin. Zalantzekin. Bai, eta horre, epatu dezakegu ez, Donostiko Klasikoko larun bat agoz, Donostiko Klasikoan, bigarren, ez dakit, ezintasun hori, edo ez dakit, zer helbururekin joan zen klasikora, akaso ikusteko gai ote zen bueltan zerrete egiteko, ez dakit harritu ninduen, ez? Egin zuen egiteko Donostia joatea, eta nik uste horrek isla. Hori Polonian dago ondo ari da, baina, bingegar da. Eta nire izen zait bai Kus eta bai Uidebrooks ondo xamarri ibili daitezkela, ez? Baina, talde potentea dau, eta ez dakit, Ben O'Connorrek giroa prestatu zuen, giro oso nahintzun, eta talde hontan dago, eta niretzago Ben O'Connor bastante seguro da, eta baina B batekin dago, aukera interesgarria da. Daniel Felipe Martínez berdin, giroa prestatu zuen, oso giro nahintzun, hain ondo bigarren bukatu zuen. Daniel Felipena landera epatuko nuke, Roglic talde buru izan da, bi jokatzeko aukera baldin badute, hori izango litzatekela ez, baina Donostiko Klasikoaren esperantza nuen hobeto biliko zela eta etzen harri bat egin ez. Etzen zamaitu egin, jakiteko delando. Gero, Felipe Martínez da Carapaz bezala, ez? Eta Egoan Medikarrak diren bezala oroar, ez? Oso imprevisibleak, ez? Oso temperamentalak eta ezin da jagin. Ni Daniel Felipe Martínez ez duk hartuko horregatik, karrik. Bakite maila badaukala, baina auskalo, ez? Eta gero, gero nahi dibitzen zete bora bastante txarra indula, eta horrek ere konfiantzak entzen dit pixkat. Aldiz, konfiantza handiara egiten diana da Tiberi, ez? Azkeneko... Ez da, zalantzak Tiberi, Bahreineko patxaldabil, ez da gitze basatzea egon. Tiberi bai egia da, izuezko giro egin zuela, eta... Ez que Tiberik egin ditu nazio. Baina ez dakit. Lasterketa guztiak egin ditu honak. Beti ondo da, bai. Baina ez zerbait, eta nunbaiten, zentazio bat ez zela onde bili, baina ez bajo edo, ez? Lasterketaren bat, hori Burgosen oso patxal. Eta Dauphineretzun amaitu, ez dakit, horre sorte izkizabaltzak, Ni ez da ikusten egin, baina Rinmasen ere, berez, buelta ondo ibili izan da. Eta ondo ibili beharko lukea. Zaitek aukera bat, Mase. Simplera jo. Ez zait gustatzen gehiagi, baina... Gero... Mas 23 iten. Ez balin ba erortzen? Hori da. Bai. Eta ez du bizikleta algo batean utziko eta talderekin asartuko eta txera joango, ez biztatzen egin zuten zela. Eskelmose zalantzarik gabe egoerik kaso eginez, esango nuke, Mas seguru antzera jotzeagatik, eta nik Kus esango nuke bestea, zuguazten delako prestatu da, torrela. Eta Tiberirare hor jarreko nuke balantza hortan. Bai, aldo bat dutzuko dituzke Txikone zalantzarik gabe aldo bat dutzuko nuke, Aresmanek iduzait galdera ikurri karagarri bat. Ez dugu aipatu Blasov, baina irutzen zait egon daitekela, baina horrek ere Roglicen jarrerak esango du, Uiteborek ez du dara ikusten. Hori aipatzen ziguan eneko gez, Telegramen ere ez nola oso tentatuta, baina Burgosen ere ez du lako mailarik eman. Eta O'Connorrena ez dakit. Izan daiteke O'Connorre, baina baita ere galdera ikurra esko hartzen ezket. Beraz, ez dakit, Kus, Mas, Eskelmose,
seguru eta zentzuzkoena. Kusken dut atibiri jarri, bueno, zaiteke, edo masken dut O'Connor bat. Hortxe. Nikola ikustet. Ez da gire, Landerre, azkenean, ez da asmatzea. Egia, O'Connor, giroa laugarren inda, baita, polita dala, txinduari polita dala, eta, bueno, egin berko du, ez, Decathlon ikusi dugu, aurten ondo bilela, ez, akaso turrean, espero zain ondo, bueno. Gaur ere, datzo, limusine uste diantzala, lehenengo eta irugarren zuten. Horratik. Segituan, zatu dira berriro garipenaren... Horratik izan daitekela, ez? Horra, betikoa, ez? Dazko hemen bultzu honetan 10 bat okerazko limanez, eta hiru operatu behar, da hortxe zalantzak, ez? Eta okon horreza batutako, ez? Be bat ez dagoela, erakarretasun handia, ez? Kusi berko dugu, a ber. Bueno, beste autagietan euskaldun bat, Jon Izagirre, gaur Cofidis taldeak bere 8 komando eta Jon izango da, ez Gorka, bakintza zuen. Eta berekin batera, hemen ditugu Caruso, tirin taldekia, De Plus, Ineoseko, turrean ez, izan den gregario indartsu hori, ez dakit, kiskalita da ditxiko ez, Dunbar, nik irutzen zait txukun iberko lukentzun duaria, ze aurten ez du itzule handirik egin okezko dima naiz, Felix Gala ipatu dugu lehen, godu bai iztura da ikusten, eta honek ere eroriko izan da, bueno, lidelen zerbait egin beharko du, edo lagundu beharko dieskan museri ez dakit. Irabe Martin, talde aldaketa aipatzen da dagoeneko urrogotori begira, beraz, ez dut gehiagik espero behar gandik, Magnulti guaeko beste txilundaritako bat, ez? Ritxitelo, asko gustatzen zaren txilundari bat. Uste, Israele daukan orango aspaldiko, ez, igotzaileko honetako bat. Bin, okerazko limanez guaek azken momentuen sartu da, kaso Ayuso kendu delako, eta, bueno, binek aipatu ez, Burgosen errojoaren kontako zeira ez zuela, eta beraz izan daiteke favoritutako bat, larun batean Mallorca hori jazteko. Michael Lutz, bere zahartasunen ere Israelen eta Donostiako askoen ere protagonismo puntu izan zuena, eta bestea Filipo Zana. Melander, baita, karo, hemen beutan multzo handiagoak, eta gainera oraindik ere 3 aukeratu errez, zaitasunak ondituz. Aipatzen izue, Ritxitelo, jendeak ere ikusten du A batez hartu duela, Magnulti eta De Plus, nik De Plus A batekin ikusita ez nuke hartuko. Irutzen beste aukera batzuk izan dituzkla, ez Dunbar aipatu dana. Eta Magnulti, bueno, bastakit, erlojoe pekoe begira, bastakit, ogue delako, nik binatu behar gaso lehenago, edo ez. Claro, es que Magnultik joko olimpikoetan erlojoaren kontrako oso nahi intzun, horre esan dugu forman da hola, eta erlojoaren kontra ez ezik, gero maldan gora ere badaki ondo moldatzen. Orduan, bueno, izan daiteke, ez dakit oso ondo zertara doan, ez? Lanera, seguro, baina, bueno, jende asko dago, ez, taldean lanerako. Orduan ez dakit, Almira eta Jitz turra ere lanera juntzian. Eta laugarren da zeharren zuten. Orduan, Egia Magnultien lehen itzule handia dela, zuela beste itzule handirik jokatu, beraz. Bai. Bueno. Eta gero, bueno, lehen aipatzen genuenaren arira, hemen pentsatu daiteke baita ere zer gertatu daiteke iesaldietan, ez? Hemen badaude hautagai batzuk, Godu, Marten, Guillaume Marten dauek, oso azkar deskartatu ditugu, baina, bueno, hauek bai izan ditezke outsiderronak iesaldietan sartzeko, ez? Eta bueno, lehen daizi gomendateetan pixka bat utzi, baina gero hartu iesaldi bat, obi edo 3, eta saiatu horre eta batxoara ematen, ez? Eta, bai, nik hori gusten, gero, duda handia, zana bat egin da, zana, bueno, jaiko guztia bezala, beti dago hor galdereku handi batekin, ez? Chris Harperrek ere urte politen gozun, eta non dago, ez? Pasatzen du eguna lurrean, eta ez dakit, nezago talde hau izugarri irikia dago. Izugarri irikia dago, eta ez duke jakingo ere esaten argitagarri zein den. Nik esango nuke argitagarri Ritxitello. Bai, ados. Hartuko nukela, eta gero hortik aurrera,
Izan daitezke jai bain eta Orlando Manruti, azkenan, erlojaren kontrako nahingo dute, puntutxoak hasieratik eta gero, bueno, Eta taldekoa baita, ez? aldekoak ere bai, azkeneko gunean ere bai, bueno, ez dakit. Ez dut ikusten. Bai, izan daiteke. Bueno, arriskutsu xamarra izan daiteke agian de plus. Horre egon daitekela bizkate saltxan, ez? Nik turretik etorri eta ez dut ikusten. Nik Dunbar ikusten arriskutsua. Alegia, ez daitekeela, bai, top boss baten, top saski baten sartzeko txilua ikusten. Baina inezake hori, edo inezake ezaraz. Ja. Ez azkenean, bai, Jonek zer, Jonek gutxi, ez? Urte iluna darama. Jonek, nire ustez, etapa eizean liderko luke. Turre horta gontzen, ez? Baina etzen sasoiko, eta gaixotasun bat azorra izan zuen, ez? Bai. Narraroa, Jonen kasuan narraroa, porque ez da gora bera handia dozkan txirindularia, ez? Guten dena ongi dago, eta dagoenean hor dago, ez? Eta oso arraro egin zitzaidan Jonen turreko errendimenduaren kontu guzti hori. Ja. Arraro esan nahi dut, orain hartzeko ere, bueno, duda handiak, konituzke, ez? Osa, ez zitu iruditzen derrepende indikoenik, baina, bueno, auskalo, Ja, azkenan Jone bauka maila, iaz izun turreko etapa, eta egon daiteke pomada, baina jo, hain eskas ikusi zitzaion turrean, Bai, ez da izan motivazio izango duena. Mira sekoto, Rizitelo, bai izan duguna, Magnulti bain, horrein artean izan daiteke, nik Dunbar jarriko nuke zerrenda. Esan da, arrisku guzti horrekin, Arriskoekin 0 patatero, izan daitekela, Baina goratu iaz, iruan zazpiarra egin zula, egia urten ez da bilela, ez duela gauza handirik egin, baina irutzen zait, buelta hon bat egin dezakela, iskutu handi joala, irutzen zait. Baina, bueno, akaso 0 points, handuana. Eta gainotzen nahi batutakoa, gode bate puntu eman ditzake, eta lanerako izango da nik ez nuke hartuko, Jon, nola da bilen. Michael Gutzei esaldian sartuko litzake, berez, sartu berko luke, Ilo Martan, baina, bueno. Feliz Gal bai, Feliz Gal turretik etorrita bai. Turra eskasa indu ere Feliz Galek, Hori, baina okon hori laguntzera gehiago, ez? Teoria, nola? Ke ba. Irutzen zait. Ez? Hau bere bola. Zaetza ez torrit egiten. Etorriko da, bueno. Nik ointxe bintzat, esan dituenak, zitela akaso Magnulti, itzen dugunagatik eta Dunbar. Bai. Bai. Bueno, eskalatzaileak, hemen geuta talde handia lander da, eta 3 bakarri aukeratzeko ze gaiztoa, ze maltzura topelako, Josh Bennett, lanerako, Elizonde, iesaldirako akaso. Baina, esperantza handia da, Fortunato, hau ere iesaldi edo, egin ezak ez. Zeban bat, esakapen hausion bat egin zake. Jack Haig lanerako Chris Harper, hori lehen aipatuan horri izan daiteke Lipovitz lanerako, eta bat ez dago, baina nik ez nuke hartuko. Harold Martin López, ez dut guztien, Mengiz, txukun ibila ez, turrean zen ez, ukaz bali maiz, puntutxoa zeman ditu. Paep entre, Euskalo, Entero da, giroan etapa irazizuna eta kiston giroan zuna, ez? Ja, horretik, ez dakit, jende abat ez dauka, baina ez dakit zaiteke. Nik Max Pool bai, zalantzai gabe, igual akaso puntu asko ez du mango, baina zentatuta da hori itzen eta progresioa da dela maki buelta hon bat egiteko. Nairo Quintana ez, garbi. Rubio giro hon bat egin zuen, zaiteke. Txiakov, guaren teoriaen jarraituz, nire guaren teoriaen jarraituz, bai, atintrada multu ondan, bai. Tu ez bai? Bueno, taldeko puntuak. Zait. Zer esatetik, hori. Baina Elbelt, ez dakit. Baietz bat dirudi, baina eman duten asteburuan txura txarra egiten zait. Txura txarra emaitzen eta okionez, bai, Donostiko klasiko eta baita getxon, mateko goa ezartzeko. Eta gero... Nakizune laugarren egin?
baina hori, egia, lagorentzut, bai, da. Bai. Baina, nola, bai. Horretik handagoa batekin. Baina, nik uste gehiago espero zala, ez? Ondo entzun, baina, ez dakit. Ez, igual etzela hogei izan, entzuten lanaekin, da, ez atzean geratu zelako, eta, ez dakit. Bueno, Bai, arrazoi. Nik espero nire iraziko zutela getxo nahi direzan. Zatu da iraz. ja. Ba, Egin nola guzti, Lander? jo, ba, nik ez... Ez dakit esan. Entzako, Valenten bare Petro izan daiteke bat, ez? Ikusitan nola ibiltzen giroan, nuzet oso ondo daitekeela. Gero zu bezala Max Pool ere ikusten dut, Rubio ere bai, Van Edvelt ere bai ikusten dut, eta jo, bastante ondo abien azken aldean da George Bennett, Eta lengua klasikoa ere ondo ibilizan. Baina, bueno, Ritxitelo eukita eta barrez, zait, Biak. laguntzeko, eta utze hor da bilbaita. Ez dut ibiltzen puntu asko da talde honetan, baina jo, Banen Vektori adibidez, jo, azten balen zehatzen, iesa dietan sartzen da horrela, jo. Baina gaztetxoa da baita, gaztetxoa da, bai izan daiteke, bere lertzeko lasterketa izan daiteke, ez dakit. Eta Ba, irugarren, dozteo klasen irugarren, bai. Eta Lipovitz ez ikusten, Ba, lanerako, Roglic, Daniel Felipe Martínez, ez dakit. Horre, puntutxo nago ditu, baina, ez dakit. Basirako bez, antzeko, ez diruditzen sartuko danikan lehia, osea, egoik izan duen agin, eta guzti hau nola, Roglicekin full jungoa, osea, goratu Red Bull sartu zela turreako, baina Red Bull bi talde nahi zituen, ez da, jenean, haukin bakarrik geltu da, eta ez dut maitzea egatea. Ni usteet, jungoa da, olin bat egitea guaztela, buelta idaztea, Red Bullekoak. Noski, UAE horri izango da. Hori kendu gabe, baina zer ditzen Lipovitzi izango detenik, askotasuna, da bia eta aurrengo etapa zabete egiteko. Hori ikusi dugu, Lipovitz hori ikusi dugu. Ikusi genuen ez, Suitzan, por cierto, lehen aipatzak genuen ez. Hori, Agustaldia eman zutenean Almeidak eta Jeitzek, Lipovitzen aurrera jozuna eta Ayuso batzen hau zutena ez. Este Karapazekin batera, nola zan? Baina, karo, horretzen ez Roglic eta ez Daniel Felipe. Orduan nik horretik deskartatuko nuke, gutu hontan. Fortunato izan, eta polita, Giro txukun bat egin zuen, eta hor da bil, baina, bueno, ze esperantza ditugu, multonen esperantza esentzien, ez? Bai, behintzat talde buru doa, eta hori azterbait. Baina, bueno, hori, azken egin dezake 10. amaitu, baina, bueno, postutxak, eta zer, gol beste batzeko epatu gana, ez? Igual, Baixo parepentek eta pagarepena eta puntu gehiago. Ja. Eta Twitterrak zer, baneko errez, ez? Baina, multza pasa horretik Lander ondo ditzen bazenik izango nikan, abaziltzeken, Bada ez dut hartuko jau, gazte izanik, aukera mateatik Ine Rubio, ez, Movistarreko dalako eta Max Poles aipatu guaziren, bai ala bai. Zalantza parepenterekin, eta segura joan ezkero, esan da banik, eta, bueno, Fortunato aipatu dugu baitan, sartuko nuke zerrendan, eta, bueno, eta UAE silako jartu, bueno, berreta puntu uste dela, ez? Azken, taldekako puntua, bueno, baitu. Zeratik ez. Hori amaitzen bali bat. Sprinterra, Lander, bai, nahiko horrez, nik uste bia horiek, ez? Groves eta Van Aert, horreipatze, lanen ginen kontu egiten Van Aert nun sartu ez. Bueno, Van Aert hemen sartu dara, no baiten, eta Groves ez. Strong bat hobetu biliko ez ditzen. Horreipatu, kokoa, azken momentu sartu duela Cofidis, eta, bueno, esperantza den bat edo beste izan dezakete, kokoarrekin, baina, bueno, bai, urte, Groves. Oso urte txuguna darama, Kokarrek. Horratikan, ez da, ez da ditzen,
Baina nik uste dana batuko dugula, ez? Erlojuaren kontra ikusi genuen, Olimpiaren jokotan ikusi genuen nola ditzan. Uste baina ez da gudola beneko eta meretzi, segurenik. Bozantzek ez dago eta bueno, bai ez da. Eta ez zait iruditzen hain, kokor hartu ez, grok sartu dara. Ja. Epatu dugunatik ez? Ez da hainbeste etapa esprinterako, eta pentsa ez, kokor gai baldima txukuna hobiltzeko. Sorpresa eman dezaketu. Bai. Arrezko D.A. baten kontra. Bai. Ea kargarri zaiteke. Baina, bueno, zaiteke, segura jota ez da kroz dakitio. Zera, berazturi egin, Euskal Telegin zen behar edo, lander, alta. Ose, espero dezake Euskal Telegin. Gauza gutxi. Oso gutxi. Izan ere, dena daude besteak taldean, salgu eta berazturi. Zerbait editzen badari ez da. Ez diritzen inork A bat duenik, ez da. Azkeneko taldean. Bueno, azken aurreko multzoa izterek eta espezialista. Hemen hiru aukiratu behar eta multzo nahiko bardula esan genezak dela. Del Toro, ez? Dituzten aipatu ditu lehenko, Del Toro. Bai ez, aukiratu egin behar da. Bai. Sánchez. Bai, eta Tarling eta azkeneko Joshua Tarling eta Del Toroneko arbia dira, ez? Hombre, hor, ipaitu ditut, pare bat izen, bueno, bai, nik uste, segura jota buruko min gutxirekin horiek. Baina beste izen batu nahi, interesgarri izan dituzkenak, eta banoa, Stefan Kuhn bat. Erlojupeko ez du idaziko, baina top boss bat edo top zazpi bat egin dezaken, eta egizaldietan sartu daiteke. Zaitzat iruditzen, talde bururek batekin du joazten ikan. Orduan askatasuna izan dezakela. Beste sorpresa horietan bat, Lafay. Hor azaldu dela Burgosen gauzatxoak egiten, ez du izarren urte guztien, zergatik ez. Zaiteke, bueltan, berri ere beragarpenaren urtea, talde berrian, edo ez. Bueno, hor guztu ditzen hori. Oier Lazkano. Apustu txaitu dago Movistarrek, gainera maiot bereziate dute ez da gize urte horren guruan, izan ezak bere aukera ez. Kron hor da baita, zerbait egiteko edo etapen lehien sartu daiteken txinduarian. Narbaetek ere askatasuna izan ezak ditzen zait, eta epatu badakigu bueltako etapa nola diren. Hor uste dut. Eta Findi erlojuaren kontrako puntutxo, baina ez nuke hartuko. Ez, baina, eta Armirein ere erlojuaren kontrakoetan ondo ibiliko da, bai. Pelayo Sánchez, nik uste buruan dakala jendea, ibili daitekela oroar, ez? Nik uste giro egin da, eta intzun egin da, eta jakin da, Einer Rubioa daula hor, Basba daula hor, ez dakit. Nik, abat ez guztia, dala ez, esperantza asko egin. Tarlinenak ere, nola bai, justifikatu dagoela izan, pentsa daiteke, baina kontuz, zengo du, lehenko gunean eta ira zengo du Tarlinek 10 kilometrotan, esko hori da apustua, ze beste, segurrengo apustua, ez badu irabazten, Madridea iristen den. Ezen balitz, erlojuaren kontra, eta horrengo bakarreko 8. hamarran eta ez iritsiko da segurenik. Da, edo larun batean irabazten du, ez badu irabazten 20. etapan, eta hor baki baita indarrak ze faktore garrantzitsu jogatzen duten, ez? Orduan? Bueno, baina Lazkano eta Kuhn eskapatan satu daitezke mezea, eta Tarling satu daiteke eskapan batien, bai. Ez? Edo zegoen godia, Ineosekoak hor lanean atope, bai? Ikusita Orlander espekulazioa eta zageetzen, datu garbirik izan gabe eta estafeko jende egintzen gabe, irutzen zait, Carlos Rodríguez bat sartu dutenean, bueltarako, Carlos Rodríguez ez dijoa
buelta paseatzea. Orduan, gutxinez pentsatu dute top 5 bat itea. Gutxinez. Eta ez bada podiumen sartzea. Gutxinez, horretik handiot. Tatarlien utzingo dute gauzak egiten. Tatarlien zagate, lehenengo kupeko aberli jartzea izen, hori jazteken. Eta ja, hori hola pentsatu, Tatarlien hartu da. Izate zulatu bat, Parisen izan zuen bezala, ez du irazten, Kontua da, aukera handia euskal irazteko, erlojuaren kontako. izan bezala, Parisen bezala, ados. Gero, adibidez, hola, pixka bat ja gaizto jarrita, Del Toro, nuna atakutu Del Toro puntuak? Ze motako etapetan? Bukaeran, taldeko puntuak, eta, hoxe, ez du irabaziko, top 10 bla. Gutik dute, akaso, muñotxoaren bat bukatzen etapa baten, aurrera jotzen. Segi esaitan ez duten sartuko denik. Igual Del Toro da horre kendu barrekoa, Ez da diteke. Del Toro kendu da Lafay, Kron, edo Narvaez, edo Lazcano. Baina jende pentsatzen baita Del Toro larun batean puta emabitu da. Nikola topa 10 bat, erlojuanko. Lafaren kontra bai. Del Toro erlojupeko ona egin zaitu, Bitzen igual, baina buruan dago bintzat, erlojuan kontra. Bandezakela zalantzea eta gitzen izan eteke, baina. Buruan bintzat dago, erlojuan kontra txukun izan da. Demarkik ere oso giro polita intzun, Eta oso borrokalaria da. Baita, horretik, talde honetan, ez dirutzen hain nabarren nahi Del Toro Sánchez eta Tarli, vale. Hasta aquí. Nik uste egon Del Toro bai plantatu berkonetak entzea, nik Sánchez Pelai ez nuke hartuko. Tarli jena, apretxan ezagun, larun bategia ez ezakela, hartu ezagun. Eta gero, esan ditut danak, Narvaez bat gustatzen zait, Lafay bat egin apustu egin daiteke, eta kun batek ere egin, edo Armirei, esan dugun bezala, erlojuaren kontra eta esalitxoa egin ditzakete, eta Kron bat, baina Demarkile izan daiteke. Eta Dylan Teus ez da gaipatu, baina Dylan Teusek ere baditu buelta gari pintxoak. Bai. Adina kontra izango du, segurazkin, baina... Gonzalo, Tarlin bai, Javier Lazcano ez da hartuko? Lazcano sartuko da, baita. Lazcano bere daraman urteakin, da gara, sobreesplotazio maila bat gizonak, Ja, baina, Movistarren dago, eta Movistarren lasterketa da, ez da zen. Egoiz, bateria begatzen naiz. Txoine. Bai. Bueno, eta azkeneko taldean zer, a ver. Ari esan dugu egoik ez dugula hartu behar, nik euskal telekorik ez du hartuko, kanpena ez aipatu du leheno, adiz Castrillo bat aipatzen genezake ez, buruzko buelta poli bat egin duena, Zepeda... Berrade ere. Urko Berrade ere. Hoi da. Rui Costa, dakagu hor. Rui Costa, sartu da azken momentuan. Dakagu Pavel Bittner hori oso tipo azkarra da. Bai, horrelako bila daitezke ez. Ze ueko irikizte, ueko irikizte, azken taldean. Gero Marco Frigo. Bai, Baroncini, Filippo Baroncini. Ueko puntua batu nahi izatekotan, azkenean multuan. Bai. Konrad, dago hemen, txukun hileena Donostia klasikoan erakustoa erakustoa bere burua, ez? Bai. Eta hola Estela, Cristian Rodríguez. Bai.
Eta Oskar hori aipatuko du, bueno, eskolen puntu eman zituelako. Doste klasikoan Mikel Landaren aurretik ez. Gero Lezerf, Quick Stepekoa. Gero eta beste hiru esango ditut, eta ez dut esango, ez, gehiago zaztatik, baina ez zirte zikien izena bak, Rigoberto Urán, Attila Valter, Dylan Barle. Urán dago, zer? Ui? Azken momentuan Mira. Education sartu du, eta ez dakit, Rigoberto ze plan izango du. Attila Valterren ari dutzen zait, ikusita ze panorama dukan Jumbok, Bakau, Bismarck, hartzeko mokoa da. Giroan hile izan, baina, bueno, 20 garra maituzun eta bar. Hori zein? Attila Valter, ezken multuan dago baita. Dylan Barbarle, hori esaldi eta igual sprint horietan sartu daitekelako akaso. Eta, bueno, Berona hemen dago, baina, bizai Berona laneako gehi izango dela. Nik batzu ezinatuko nuke, bai ala bai, Smith. Baita, gustatzen zait. Smith, Cristian Rodríguez, Conrad, Baita, oiek, Campanats, Binder. Nik hori dauzkaten. arrepiatu berriz Lander? Binder, Campanats, Conrad, Lezerf hori edo Paul Mikel, Cristian Rodríguez eta Smith. Bai. Izan ditekela Lezerf kendu eta Uran ez hori dingo dula, ostia, ez? Bueno, ausko, baina bai, eramat, zerren sartu dute momentutikan, bueno, Uranek eta honeko adina du, eta ez da astrotaz. En fin. Bueno, hementxe uste da, Lander? Bai, ze asko luzatu behar, nik uste ja... Bai. Aki. Bueno, besterik ez, eskerrik asko orainat entzun izanagatik, espero dugu, gaurko podcasta entzizgarri izatea, bai egoirekin izan dugu nire elkarrezta sakon edo beste ikuspuntu bateko elkarrezta hori, eta bestalde, Lander eta bio aldeik eta modutik txukunenean, hueltere eman digun errepasoa, ez ahaztu, egun bat koprestan berrik dugu lagurekin nela, gara hartzaldeko larok eta 23 zehazki, eta joaren kontrako zer izango da baita, bakarkakoa, 12 kilometrotakoa, Lizuan bertan, eta, bueno, laroko txakak baesten duela baestuako salkapena dugula ere zahaztu, eta Lander aipatuko dugu ez, usoa zer egindako bideotxoa ere hor dugula bueltaka, eta animatzen zaituzteko ikustera, ze benetan bideo interesgarria da, batez ere guain turra lehiatzen ari direla ikusitaz. Bai, gaur, Jurani Blanco gazkina hindu gaur. Bai, ez ezkikatu. Bai, gaur triskantza onda, durrean, Gaur, Fogaldia baita ez, akaso. Bueno, hori beste atena aipatuko da erpasoren batean edo beste. Besterik gabe, eskerrik asko guztioi eta sorturiko da poditzu. Hasta arte. Vamos, familia. Van Aert is the one struggling. Pogačar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having all the... Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da, talderik garrailena 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta salkapen nagusiarekin. Hogei zerdauraino.